Beraz, egon geldi eta ez mugi, entzun ari eta ez galdu ari. Etorri bai da, Mari, ipuin kontu kontalai. Munduan beste asko bezala, herri txiki batean, ama, alaba eta aita bizi ziren. Afrikan bizi ziren, Uganda, hain zuzen ere. Zergatik deitzen diogu ilargi. Kasu hau, zer bat ilargi. Elefanteari elefante? Ez da ideieke, baina kasu hau ez da bat ere elegante. Zer duzu negarrez? Haize zurruminoa, askatu bizkin marreko rabinoa. Tira, paskalde lasai, nire eraztunetako bat mango dizut, lepoan jartzeko. Mira, aurrera jarraitu zuen, lepoan eraztuna, eta bihotzean tristura apur bat gutxia bazera mazkatzea. Zirik zen, eta hasieran zuen tutik ere ikusten. Ilun zegoenako, begiak iluntasunera oitu zitzaizkionean. Badaki, badirela egun batzuk bakarrik egoteko, eta badirela beste egun batzuk lagunekin egoteko. Eta, infini